Torre Villela parkea. Torre Villela jauregiaren ondoan dugu parkea. 19. mendeko jauregiaren aisialdi gune zabalaren zati bat da. Irla bat da, Butroe ibaiaren meandro batek eratua eta Mungiako hirigunearen ondoan dagoena. Hiriaren punturik baxuena da berau, eta uraren zabalgune naturala da ibaiak gainezka egiten duenean. Ikuspegi honetatik ederki ulertzen da Mungia izenaren sorrera, mune ganean esan nahi baitu, muino gainean alegia. Parkeak lau zubi ditu, herriarekin lotzen dutenak eta bi presa edo uharka. Antzinako dorretxetik hurbilena den uharkak ura ematen zion Torre Villelako errotari eta hango errotarriak ehotzen zuen alea Mungia herriak behar zuen irina izan zezan. Begirada jasotzen baduzu, parkean barna zabiltzala, zuhaitz ondo ederrak ikusi ahalko dituzu. Erreka bazterrean ohikoak diren makal ondo ederrak eta ehunka urte dituzten haritz ondoak. Ez dira oso ohikoak haritzak erreka bazterrean, baina euren tamainari erreparatuta, 19. mendean, dorrea eraberritu zutenean landatu zituztela pentsa liteke. Bestalde, parke honetan sukalkieguna lehiaketa gastronomiko herrikoia ospatzen hasi zen, egur suarekin egiten den behi haragi gisatu tradizionala. Gaur egun, parte hartzaile eta bisitari asko daudenez, Uriuen parkean ospatzen da, Mungiako San Pedroko jaiei amaiera emanez.